Bueno, ikasturtean zehar, orientazio programazioaren barruan, hainbat saio aurrean emango ditugu, ikasleei, zuei, laguntzeko pixkat etorkizunari begira auto egokiena zen. Guraso bilera orokorrean programazio horren aurkezpena egin zen, orduan guraso batzuk ezagutuko duzue. Eta gaur izango da lehenengo saioa. Saio honen helburua izango da motivazioak eta interesak ikasketetan duten eragina edo garrantziaren inguruan hitz egitea. Eta, hortako gomendatu dugu Alaitza Izpurua. Alaitza Izpurua da psikologian doktoria, EHUko psikologiako fakultatean irakaslea da eta gizarte hezitzailea baita ere. Orduan, bere ezagutza eta bere esperientzia nolabait aprobetxatuko dugu gure ikasleai laguntzeko eta zuek bai guraso bezala horreteko, beren ikas prozesu horretan. Eta gehiago luzatu gabe, hasiera emango jogu, Alaitza hitza pasatuko jogu, eta... Bueno, arratsalde on danoi, eskerrik asko etortzeagatik. Eta bereik aurkeztu duten bezala, hitzaldi hau motivazioaren inguruan izango da, ikasketekiko motivazioak daukan garrantziari buruz arituko gea. Tamara eta Arginarekin batera prestatu dugu, orduan berei eskerrak eman nahi dizkiet. Eta, besterik gabe hasiko gea. Hasi aurretik, pare bat gauza esplikatuko dizkizuet, pixka bat hitzaldean nola joango dan azalduz. Lehenengoa da, bi aukera dauzkagula. Nik prestatuta daukadana azalduko dizuet, 50 minutuko hitzaldia prestatuta dago, eta luzea da. Orduan, komeni da, dauzkazuen zalantzak, dauzkazuen galderak eta kezkak, horiek suertatzen diran momentuan egitea. Hori da momenturik egokiena. Ez itxaron bukaerara, nik horri buruz hitz egin behar badut pixka beranduago, esango nizueke. Baina bestela beti momentu egokiena izaten da, zalantzari suertatzen den momentua. Beraz, lasai sentitu niri mozteko, nik eskertuko dizuet eta gainera etzaiguain astuna egingo ez zuei, eta ez da niri ere. Eta bigarren gauza, gure hitzaldia dago prestatuta ikuspuntu zientifiko batetik. Hau da, nik ez ditut nire iritziak iritziak ematen baditut, esango dizuet nire iritzia dela. Baina bestela, unibertsitatean, komunidade zientifikoak egindako ikerketetatik eta edaten dunez, hori da gure iturri nagusia, hori da ere hemen azalduko duguna. Pixka zientziak zer dioen motivazioari buruz. Hori esan da, jakingo dizu ere, agian mapa eskutan daukazuelako pista handia da, mapare handia da, planteatu dugula bidai bat bezala. Orduan, helburua izango da, ikasketen inguruan hartzen diran erabaki prozesu hori bidai bat bezala ulertzea. Prozesu hori luzea da, gero aipatuko dugu, eta hitzaldian ere arreta mantendu ahal izateko joko bat bezala proposatzen dizuegu. Eta da, egingo ditugun geldiuneak bidai honetan, hemen geografiako ezagutzak ere martxan jarriko iteu, hor kokatzea, mapa horretan kokatzea. Ea gaizareten, eta bukaeran errepaso egiteko erabiliko ditugu geldiune horiek. Bidai bat dela esaten dugu, orokorrean bizitza esaten da. Bizitza bidai bat dela, baina bizitzari buruz ez dugu hitz egingo. Hitz egingo dugu ikasketei buruz. Bizitzaren oso alderdi garrantzitsua dena. Garrantzitsua da, hainbat arrazoiengatik. Hasteko, nik bi arrazoia aipatuko dizkizuet. Hasteko, denbora asko, ahalegin asko, dedikatzen diogulako ikasteari. Zuek adibidez, ikasleak, orain komentatu dugu pixka Tamarak eta biok, hemen ikastolan, egunean, 7 ordu, batzutan gutxiago, bataz beste astean, baten dituzue 30 ordu inguru, klasean egoten, tartea kontutan hartu gabe. Horrez da bukatzen, gero etxean ere, etxeko lanak egin behar dituzue, ikasi 40 ordu inguru jarriko gea, gutxi gora bera. 40 ordu astean, da asteak dituen orduen laurden bat. Orduan, alde horretatik garrantzia badauka.
denbora dedikatzen diogulako, esfortzu handia, eta bueno, etekinak atera nahi dizkiogu, nolabait, bai? Eta gero irakasle eta gurasoak lanean, bai, ikasketek beti baldintzatzen dute etorkizunean lana, agian denbora gehiago, oraindik ere, bai? Ez bakarrik ikasten edo lanean. Lanean adibidez, asko pasatzen dugu ere lanaren inguruan, pentsatuz, arduratuz, bai? Lanera jo, lanera etorri, lanerako prestatzen gara, Bueno, lehenengo arrazoia hori izango litzateke. Eta bestea da, ikasteak hainbat esanahi ezberdin dituela, bai? Uerdiratu gara, orain egiten ari zareten ikasketa hauetan, baina bizitzan etengabe ikasten ari gara. Orduan, bigarren arrazoia izango da, ikastea gustoko dugun hori lanbide bihurtu daitekeela. Hau da, gure ikasketek, gure etorkizuneko lana baldintzatzen dutela, erabat, bai? Orduan, alde horretatik ere, ikasketen gaiak daukan garrantzia azpimarratuko genuke, bai? Ondoari naiz, orain arte, ez daukazue galderik, baina esaten dizuedana, eskertuko dizuet, moztea, bale? Bueno, ikasketen garrantzia zientifikoki aztertu izan da, Eta gure lehenengo geldiunea Bartzelona izango da, ze KREA erakundea bertan dago, bai? KREA erakunde honek ikerketa pilo eta mordoa egin du, ikasketa maila ezberdinen inguruan eta Europan erdiratu da, bai? Guri interesatzen zaiguna da, ikerketa multzo bat egin dutena, DBH-ko ikasketak amaitu edo ez, bai? Ze ondorio daukan horrek pertsonaren etorkizunean, lan munduari begira, bai? Orduan, hemen 25 herrialde ikertu dituzte, eta DBH ikasketak amaitu dituzten ikasleak eta amaitu ez dituztenak konparatu dituzte ja helduaroan, bai? Batez ere ikusteko zelan baldintza dauzkaten. Bueno, ondorioak asko dira, baina guk onera ekarri ditugunak dira. Alde batetik, kalitate gutxiagoko lanpostuak lortzen dituztela, bai? Hau zentzuzkoa da, prestakuntza gutxiago daukate, eta orduan, gero, dauzkaten lanak ere, ez dira kalitate berekoak, bai? Bestalde, badakigu ere, ja helduaroan lanean ari garenean, urte pilo bat, pasatzen ditugu, langabezian egoteko probabilitatea ere handiagoa da kasu honetan. Gogoratu, kobratzen ari gerala, DBH-ko ikasketak amaitu, ala ez, bai? Hori ere neurtu dute, eta hori izan zen emaitza nagusietako bat. Eta, diru-sarrerei erreparatzen badiegu, kasu honetan, DBH-ko ikasketak amaitu ez zituztenen 75%, irabazten du herrialde horretan bataz bestekoa den soldata baino gutxiago, bai? Beste modu batera esan da, goi mailako ikasketak zituztenen 70%, bai? Bataz besteko soldata baino gehiago irabazten dute, bai? Bueno, hori esanik, horren aipatu behar dugu motivazioaren gaia, bai? Bueno, motivazioaren inguruan ere asko ikertu da, eta nik gaur honera ekarri dudana, izan da pixka bat oinarrizkoena, bai? Gero galderak eta bali madauzkazuen, ni preste egongo naiz noski erantzuteko, bai? Motivazioaren gaian oso funtsezkoa den sailkapen bat da motivazio estrinsekoa eta intrinsekoaren artekoa, seguru batzuk ezagutzen duzuela, bai? Bueno, ikasketara aplikatuz, ikasketa prozesuari aplikatuz, ezberdintasun handia dagoela esango genuke, behartuta ikastea, zuen kasua da hori, ezta? Derrigorrezko hezkuntzan oso aukera gutxi dauzkazue zer ikasi erabakitzeko, bai? Gaitegia emana etortzen zaigu eta hori ikasi behar dugu titulua lortzeko. Orduan, behartuta ikastea, zerbait lortzeko, kasu honetan ikasketak amaitzea, titulua lortzea, hori gauza bada. Eta beste bat, izango da, gustuko dugun zerbait ikastea, bai? Gozatzen dugulako ikasten ari garen bitartean. Hemen importantea da esatea, batak ez duela bestea kentzen, Ikasten ari garenean, denok lortu nahi ditugu nota onak, lortu nahi dugu titulua esan bezala, baina hori izan daiteke helburu bakarra, edo motivazio intrintsekoa ere balin badaukagu, prozesu hori helburua lortzeko, divertigarriagoa egiten zaigu, arinagoa ere bai, motivazio intrinsekoa daukagunean, prozesua bera gozatzeko gai garelako, bai? Beste adibide bat izan daiteke kirola egitea, bai? Nik adibidez igeri egiten dut, urteak daramatzat. Hasieran igeri egiten duen, bizkarreko mina arintzeko, bai? Hobeto sentitzeko igeri egin eta gero, bai?
Baina orain ja, badira urte batzuk, igeri egiten ari naizen bitartean, gozatzen ari naiz, baita ere. Bai? Orduan horrek, nolabait, gehitu egiten dio indarra nire alaginari. Eta hori izango litzateke lortu beharko genukena. Bai? Bueno. Motivazio intrinsekoaren inguruan ere ikerketak egin dira, eta orain aurkeztuko dizuet bideo bat, hau pixka bat hobeto ulertzeko. Bai? Hurrengo geldialdia, bigarrena, beraz, izango da Estokolmo. Bai? Estokolmo markatu behar dezue mapan, ze bertan egin zen, bertako geltoki batean, Suedian, Estokolmo, bale? Plaza, gero repasatuko dugu. Bueno, ba. Bueno, esaten izuen bezala, minutu bateko bideoa da, eta hori ikusiko dezue eta hobetu ulertuko dezue ezberdintasuna. Motivazio intrinseko eta estrinsekoaren artekoa, bai? Bueno, ze ondorio ateratzen dugu, esan duguna, ezta? Motivazio intrinsekoak gehiago irauten du, bai? Gehiago ahalegintzen gara, gozatzen ari garelako, gustorago sentitzen gea, bai? Eta motivazio intrinsekoaren inguruan ikusiko ditugu lau teoria ezberdin, ongo gara aipatzen, baina danak motivazio intrinsekoan sakontzen dute, izan ere, motivazio mota honek laguntzen digu eta teoria hauek ere lagunduko digute hobeto ulertzen gure burua, bai? Nola hartzen ditugun erabakiak, zer muitzen gaitun, bai? Zein dira gure pasioak, horregatik esplikatuko ditugu. Bueno, hurrengo geldiunea, autodeterminazio hitza entzun da, agian zue gaztegiak zeate, baino irakasle eta gurasok etengabe entzun dugun hitza da, ez? Eta Euskal Herria markatuko genuke mapan, bai? Euskal Herrian behin da berriz, eduki izan dugun kontzeptua da. Zer esan nahi du autodeterminazio hitzak, ikasleek badakizue autodeterminazio hitzak zer esan nahi du? Auto hitzak zer esan nahi du? Kotxia, hori bai? Ondo dago erantzuna. Bakarrik norbera, bai? Norbera, autoestimua, bai? Autonomia, autodeterminazioa. Eta determinazioarekin lotzen badegu? Determinazioa, intuizioz badarez, eta hartzen zaigun burura. Determinar, erabakitzea, bai? Ordu norberak bere erabaki propioak hartzea. Gai sentitzen zeaten, hartzea dituzue erabakiak, zuek. Ze izan da azkenekoa. Zerbait importantea, ez gaur zer erropakin etorriko zinaten ikastolara, baina zerbait importanteagoa. Adibideren bat emantzazue.
galestia dan erosketaren bat, egin dezue, azken aldian, ez? Telefonoa, eta ze telefono erosira baki zen duzuk, bai? Utzi zizuen gurasoek? Bueno, hori izan daiteke. Eta nola sentitzen zehara baki bat ola importante hartu behar denean? Nola? Seguru? Zalantzik ez? Etzenu zalantzik. Bueno, zalantzak eukitzen ditugu normalean, ze ardura sentitzen dugu, bai? Ea ondori honak edo txarrak eukiko ditunez, erabaki horrek. Eta ikasketekin ere hori gertatuko zaizue. Eta agian ez dezue bideo hartuko hasieran, horri buruz ere hitz egingo dugu, bai? Bueno, autodeterminazioaren teoria da motivazio intrintsekoaren teoria bat. Eta autoreak, Ryan eta Deci dira, eta hauek konturatu ziran, norberak bere erabaki propioak hartzen dituenean, hor motivazio intrintsekoa areagotzen dugula, bai? Edo beste modu batera esan da, motivazio intrintsekoa areagotzeko modu bat, ikasleen artean, orain esplikatuko dizu ez esperimentu egin zituzten, motivazio intrintsekoa indartzeko modu bat, ikasleei bere erabaki propioak hartzeko aukera ematea dela, bai? Ze esperimentu egin zituzten? Bueno, ikasleak bi taldetan banatu zituzten, bai? Talde bati, zientzietako irakasgaian eman zieten aukera, beraien esperimentu propioak diseinatzeko, bai? Helburuak ezarrita zeuden, baina ikasleak beraiek pentsatzen zuten nola egin esperimentu bat edo beste helburu bat lortzeko, bai? Eta beste ikasle talde bati, jarraibideak eman zizkien, instrukzioak, eta ikasleek txintxo jarraitu zituzten, bai? Gero ikastalde horiek konparatu zituzten. Bueno, alde batetik, topatu zuten errendimendua handiagoa zela, hobea zela, autodeterminazioa bultzatu zuten ikasle horiekin, bai, horietan, besteekin konparatuta, bai? Hori gero, beste ikerketa askotan aurkitu duten emaitza izan da, errepikatu izan dana, bai? Beste esperimentu bat egin zuten, errendimendutik haratago ere, eraginik topatzen zuten. Eta, bueno, kasu honetan, zientzietako irakasgaian neurtu zuten errendimendua, klaro. Gero, bestean, matematikak eta lenguaia irakasgaietan zen, bai? Hemen ere bi ikasle talde, batzuei eman ziten aukera helburuak noiz bete erabakitzeko, lehenengo hiruhilekoan, bigarrengoan, zein hilabetetan, bai? Eta besteei esan zieten zein ziren helburuak eta noiz bete behar ziren helburu horiek, bai? Bueno, aukera aukizutenek helburuak denboran sartzeko, horiek ez bakarrik errendimendua edo gehiago ikasi zutela, baizik eta autoestimua neurtuta ere ikusi zen, berriro autoestimua areagotzen zela, bai? Hau oso importantea da, gero ikusiko dugu ere emozioek ze eragina daukaten motivazioan. Elkarloturik daude, erabat elkarloturik daude, bai? Bueno, hau interesgarria da, autodeterminazioaren ideiak esaten digu, eta ez da zaila egiten, bai? Baldin eta aukera balin badaukagu gure erabaki propioak hartzeko, orduan gehiago ahaleginduko gara, motivazio intrinseko gehiago eukiko dugu, bai? Ulertzen da, ondo noa orain arte? Bai? Bueno, bestela esan, lasai, bai? Bueno, orduan, autodeterminazioa izango da hirugarren geldiunea, bai? Autodeterminazioari buruzari garela esaten ari gara, norberak bere erabakiak hartzea. Bale, orain egingo dugu, ariketa txiki bat, dinamika bat, eta gero ondorio batera iristeko, gero ondo ateratzen da, bai? Bueno, demagun, zuek DBH lau bukatzen dezuenean, ospatu ingo dezue, nobaitia zoazte, badaukazu ja erabakita bidaien bat, Bartzelonara zoazte? Ah, mira, Bartzelonara. Bale, imaginatiko dugu, ez dugula oraindik erabaki, bai? Eta nik 3 aukera emango dizkizuet. Bueno, gurasok eta irakaslek ere parte hartu dezakete, bale? Gero eskua altxata, bakoitzak esango du, ez zergatik, ze desioetan nahi zituen ez daigu inporta, baizik eta ze destino, bai? Hartuko lukeen gogotxu, 8 egun edo joateko. Bueno, seguraski batzuk edo nora, joateko gogoa eukiko zenukete, baina nik 3 aukera emango dizkizuet, bai? Hau da lehenengoa. Paradisu bat, Isla Maurizio da, bai? Hemen zen motatako jarduerak egiten ditugu. Bueno, lasatu hondartzan, bai? Itxasoa, bare, itxasoarekin harremana daukaten, pentsatu, bale? Izan daiteke aukera bat. Beste bat. Nueva York, joan behar da, bizitzan behin. Ez da joan behar. Nueva Yorken,
daukagu erabat ezberdina, bai? Kultura aniztasuna, jende pilo bat, soinua, eta abiadura, erosketak egiteko aukera, bai? Bale, eta azkeneko aukera, zer da? Afrika, Kenia, bai? Safari bat egiteko aukera, animaliak beraien egoera naturalean, bai? Testuinguru naturalean, kultura ere erabat ezberdina, bai? Hiriren bat ere handia, bale? Venga, eskuak altxata ingo dugu, zeinek aukeratuko luke Isla Maurizio, oraintxe bertan joateko. A ber, altxa eskua, batzuk hemendik, bale, zenbatuko itxutola, Bueno, 12 bat, 12 pertsona, bale. Nueva York? Gehiago? Bueno, ez pentsa, Bale, 12 pertsona. Eta Kenia? Bueno, natura ere. Bale, Keniak irabazten dula dirudi baino, nahiko orekatua dago. Bueno, pentsatu, hauxe bea, ikasketekin, edo lanbideekin egiten badegu, bai? Gizarteak mota guztietako lanbideak behar ditu, mota guztietako pertsonak. Aniztasuna balore bada, eta gure gizartean eskerrenekoak izan behar gara aniztasun hori badaukagula. Bestela gizarteak ez duke funtzionatuko, bai? Denok Kenia aukeratuko bagenu, edo Nueva York, bai? Gizartean aniztasuna beharrezkoa da ikasketetan, lanbidean, bai? Inkluso nortasunean, Orain dela urte gutxi batzuk arte, aniztasuna arazo bat bezala hartzen zen. Baina gaur egun, eskerrak anistasun hori badaukagula. Gizartean esaten dizuen, beharrezkoa dela lan mota guztiak betetzea, bai? Bueno, orduan, laugarren puntua mapan, bakoitzak erabaki duna, bale? Librea, izango da, Bueno, ez galtzeko, orain arte, egin ditugun geldiuneak izan dira. Bartzelonan hasi gara, Estokolmo hemen dago, bai? Eta gero, Euskal Herrira joan gara, bale? Estokolmo dago Suedian hemen. Islas Maurizio hemen. Mendik, uste dut, niz da izora geografian. Bueno, beraz, gogoratu beti, berdin duzera aukeratzen dezuen, aukeraketa hori oso arraroa bada ere, gizarteari mesede bat egiten ari zeaten, bai? Venga, jarraituko dugu, orain arte ondo noa, ez daukazue galderari, bueno, sinisten dut, sinisten dut, bukarerako utzi daitezke galderak. Ez deguna egindo edo, saiatu behar zatena da, dauzkazuen galderak, bukara malin badare egitea. Ni gero hemen gelituko naiz, eta gerturatzen bazeaten oski kaso ingo izuen, ez daukat presarik, baina nik uste denontzako hobea izango dela, bai, galdera horiek, denok gauden bitartean egitea, horrela ekarpena ere, bueno, zabaltzen dugu, denontzat, bai? Bale? Bueno, orduan, orain arte esan dugu motivazio intrintsekoak garrantzia daukala. Ikaskete garrantzia daukate, motivazio intrintsekoak garrantzia dauka, eta garrantzia du ere, norberak bere erabaki propioak hartzea zentzu honetan. Zer ikasi eta beraz gero ere, zer lanbide eduki nahi du, bai? Bueno, lehengoan komentatu nire lagun bati, txarra eman barret itzaldi hau lehenengo aldiz, bai, esai ez du, Naiz eta ikasi, batzutan ez dugu lortzen ikasitakoan lan egitea. Orduan behintzat, ikasi dezatela. Ikasten ez badute, ez dutek lortuko. Orduan probabilitate gehiago daukagu, ze gaurko egungo gizartea horrelakoa da. Bai? Bueno, ez dugu ezer ziurtzat hartu behar. Baina, bueno, zuek aukeraukiko bazenute batzuk, igual ja argi eta garbi daukazue zer aukeratu nahi dezuen. Askotan errazagoa izaten da, esatea zer ez dugun egin nahi, bai? Baina ez daukagu argi, zalantza asko dauzkagu, zer egin galderari erantzuterakoan, bai? Bueno, galdera hori erantzun baino lehen, zintzoak izanik, eta hau igual pixkat irakasle eta gurasoi zuzenduta, badago nolabaiteko hierarkia bat jakintzagaien artean, bai? Hau da, ez da berdin irakasten,
ez dut uste, ez da ikastola honetan ere, edo agian bai, ze oso ondo itziten dute ikastolari buruz ere, esan diate, kanpoan, bai, eta nun eman behar dezu, Bartzara ikastolan, bai, baina nik uste, neurri honetan ere, zuek segurazki horrela zaudetela. Berdin irakasten alda lenguaia eta plastika edo gimnasia. Garrantzi berdina ematen zaio? Ez. Zorroztasuna, seriotasuna berdina da? Ez. Eta zergatik dala uste dezue? Zergatik? Zergatik ez dira garrantzitsuak, disiplina artistikoak esango dugu, eta zientzia, zientifikoak, zergatik? Bueno, gurasok ere, irakaslek ere erantzun dezakete, batzuk esango dute hori, evidentea da, ez? Bueno, evidentea balin bada ere, hausnartu behar dugu, hori zergatik den horrela, Zergatik uste dezue? A ber, pixkatartu hau? Gizarteak sartu digu buruan, bai, zientzak importanteagoak direla, aipatu ditugun, ez, besteak baino, bai, hori da. Eta noiztik da hori horrela? Betidanik. Eta gurasok ere, badakizue, betidanik, bai? Betidanik izan da horrela, eta horrela izan dalako, hemen ingo diogu. Bueno, ez da betidanik izan. Eta gure hurrengo geldiunea Frantzia izango da. Ze ilustrazioa, 17-18 mendean, bai? Ilustrazioak eta gertatu zen erantza zientifikoak eragin handia dauka gaur egun pentsatzeko daukagun moduan. Gaur egungo gizartea, ez zen horrelakoa orain dela mende batzuk, baina jarriko dugu geldiunea Frantzian, ze ilustrazioak garrantzi handia dauka zentzu honetan, bai? Orduan, esaten genuena, lenguaiak matematika zientzia hierarkia horretan, bai? Goi mailan daude. Gero, erdi mailan dauzkagu, geografia, gizarte zientziak, eta hezkuntza zentruan irakasten bada filosofia, horrere, erdi mailan jartzen dugu, bai? Eta beko mailan jakintzagai artistikoak, komentatu dugu bezala, bai? Adibidez, zuetako batek esan du abeslaria izan nahi du labritan. Batek, ez, galetzen dut, norbaitek nahi du? Pintore, abeslari, dantzari, agian norbaitek argi dauka, bai? Eta zesaten dizute inguruan? Baiet? Bai, Osake, abeslari bezala, bai, soldata jartzen. Aktorea, antzeslea. Bueno, eta orduan animatzen zaitu, familiak, lagunek, ondo. Konturatzen zera ez dela tipikoa, ez? Gaur egun, hori esan ezkero, jendeak esango liguke, bueno, abestea edo antzestea gustoko badezu, egintzazu, baino ez lanbide bezala edo ikasketa bezala, egintzazu, hobi bezala, adibidez, bai? Baina imaginatzen duzue, esaten badiozuen bati, medikuntza ikasten ari naiz, eta berdin esaten dute, medikuntza? Nola medikuntzaren inoiz izango, horrela zezu soldatarik irabaziko, ez dugu pentsatzen ere, ez? Eta gurasoen artean zer gertatzen da? Mira, nire semeak plastikan ez du gaitasunik, ez doa bat ere ondo. Bueno, plastika, ez? Ez da importantea. Baina esaten badigu matematikak ez ditu gainditu? Bueno, arduratzen dira, bai? Ezin lo hartu seguraski gurasoak, bai? Arduratuta, Bueno, ilustrazioa garaian tokatuko dugu orduan hierarkia hori. Eta hierarkia horren zergatiak bi aipatuko ditugu, bale? Ja behin, ukatu ezin dezakegunez hierarkia hori, esplikatuko dugu zergatik. Bata arrazoi ekonomikoa, bai? Egia da, jakintza gai hauek, lenguaiak, matematika, zientziak, horiek erlazionatzen ditugu ekonomiarekin. Zergatik, iruditzen zaigulako zientziarekin lanean ari garenean, errealitate objektiboarekin lanean ari garela, ez? Ziurrak dire gertakizunekin, bai? Eta, aldiz, jakintzagai artistikoak eta, entretenigarriak dira, baina erlazionatzen dugu gehiago, sentimenduen espresioarekin, norberaren espresioarekin, ez dugu ekonomiarekin erlazionatzen. Hori, gaur egungo gizartean ere, aldatuz doa. Agian, argudi horrek balio zigun orain dela urte batzuk genuen gizartearentzat, baina gaur egungo gizartean ez da horrela.
jakintzagai artistikoek ere, ekonomikoki, ekarpen izugarria egiten dute. Gero eta gehiago esango genuke, bai? Bestela, teknologia berrien gaia aipatu dezakegu besterik gabe. Vale, eta bigarren arrazoia da, ilustrazio garaia batez ere, esan dugunez, iraultza zientifiko horretan gertatu zena da, adimenaren eredu oso konkretu bat transmititzen zela, bai? Eta adimenaren eredu horretan, adimentsuak ziren zeintzuk, ondo irakurtzen zutenak, mentalki aritmetika egiteko gai zirenak, bai? Bueno, zientzietan trebeak zirenak. Baina gaur egun berriro, informazioaren gizartean gaudela, bai? Hau ez da baliozkoa. Izan ere, adimentsu izateak, barneratzen ditu hainbat gaitasun, gaur egun ere, konturatzen garenak oso importanteak direla. Adibidez, aldakizu pertsona artean aritzen, bai? Bilera batean zure iritzia ematen, badakizu? Badakizu sinfonia bate konposatzen? Edo sinfonia hori interpretatzen, bai? Badakizu arrakasta handia daukan enpresa bat kudeatzen, hainbat langileekin, bai? Hor ere adimena, Agian adimena anitzen teoria eta entzungo zenute, baina gaur egun ja, adimenaren eredu hori, ilustraziotik pixka bat jaso duguna, ez da baliozkoa. Orduan, zuek ja ere zalantzan jartzen hasi beharko zinatekete, gizarte honen parte zaretelako, batez ere zuek ikasleak, hierarkia hori ja ez dela baliozkoa. Eta bukatzeko hemen sormena aipatuko dugu. Gizarteak behar ditu pertsona sortzaileak, bai? Sormena, orain arte ulertu da, zerbait artistikoa, sormen artistikoa, bai? Kuadro bat, obra bat, idatzi bat, olerki bat, bai? Gaur egun sormena, berdin duzelan bideetan, da trebetasun bat, gaitasun bat eskatuko zaizuena, edo hori, bai? Eta badakigu, zientifikoki aztertu da, sormenak ez duela bakarrik zientziatik edaten, baizik eta batez ere, eta kombinazioan dago, emozioetatik. Orduan, emozioek daukaten garrantzia nabarmena da gaur egun, bai? Beraz, geldiune horren justifikazioa, ilustrazioa, Frantzian horregatik. Baina, ja da zerbait aldatzen joan beharko genukeena. Zela ere kalte egiten diogu berriro gure gizartean, bai? Bueno, orduan orain bai, galdetu dezakegu zer ikasi edo izan nahiko zenuken etorkizunean. Egin diozue ja galdera hori, edo igual Tamarak egin dizue, gurasoek egin dizue galdera hori, bai? Bueno, ez daukagu orain denbora bakoitzarena esplikatzeko edo eztabaidatzeko, baina berriro galdera badituzue, egin, bai? Nola jakin dezakegu, orokorrean hitz egingo dugu orain, nola jakin dezakegu gure erabakia ona dela, bai? Zuri izena da? Bai? Goizune? Loitzune. Loitzune. Loitzune, ja, nahiko argi dauka, aktoresa izan nahi dula, bai? Baina zuetako askok agian ez daukazue argi. Bueno, argi eukitzeko pista bat emango dizuet, nahi badezu erabili eta bestela ez, baina pista hau ere, ikerketatik datorrenez, seguraski baliagarria izango zaizue, bai? Flow kontzeptua. Ingelesean zein dabil trebe, edo ingelesiko irakaslea dago? Flow, zer esan nahi du flow hitzak, gaztelera zer erabiltzen dugu. Tiene mucho flow, zapatilla oie, abeslari horrek, zer esan nahi du? Zer da, zer hitz erabiliko genuke euskeraz? Ez daukagu hitzik, ez? Erreztasuna, erreztasuna, jariotasuna, flujo gazteleraz, Bueno, flow esperientziak aztertu izan ditu autore batek, 20 urte baino gehiago eman ditu, gizabanakoak zoriontsu egiten duten horri aztertuz. Zer egiten du zoriontsu pertsona bat, 20 urte baino gehiago. Eta, ondorio batzutara iritsi da, bai? Orduan, berak esaten digu, flow sentitzen garenean, jario esperientziak edo egoerak bizi ditugunean, zoriontsuagoak garela, bai? Orduan danok nahiko dezue, ez? Esperientzia horiek eduki. Bueno, orain esplikatuko dugu zehazki zer da. Abizena ezin esan dezaket nik behintzat, bera da mail, bere izena. Orduan, mail honek esaten digu, jario esperientzia, bai? Zer da?
Jari esperientzia bat bizi degunean, egoera horretan gaudenean, seguro pasa zaizuela edo behartu dezuela. Gaude, hain gustora, hain konzentratuta, gaztelerak esaten da, está absorto, bai? Absorbido por la actividad. Orduan, denbora pasatzen zaigu. Pasatzen zaigu, ez dakigula ja orduak, aztu iten gara denborarekin, bai? Aztu iten gara nekeaz, gozeaz, pentsa, ze egoera fisikoan gaude inkluso, bai? Bueno, egoera hori da, erabat konzentratuta gauden egoera bat, hain gustora gaude, motivazio intrinsekoa berriro, jarduera horrek hainbeste harrapatzen gaitu, erabat buru berarri gurgilduta gaudela, bai? Horrela sentitu zareten noiz bai? Bai? Zertan adibidez? Bide jolasetan. Bai, tipikoa da. Bueno, hor badaude ezaugarri batzuk, playarenak adibidez, horretarako eginda daudenak, bai? Bale. Flow esperientzia bizi dezakegu ikasten ari garen bitartean. Bideo jolasetan asko ikasten da, bai? Adibidez, ikerketak daude, arreta, hobetzen dela esaten da. Eta zirugian behar diren mugimendu, psikomotrizidaden mugimendu horiek ere asko trebatzen dira, adibidez. Ordu pentsa dezakegu, zirujan hona izan zaitezkela zu, agian, geroan, zergatik ez, Bueno, harira bueltatuz. Bira, horrela sentitu zareten noiz bai? Hain konzentratuta, hain gustora, bai? Hasieran obsesio bat, ez dakit orain, baina hasieran obsesio bat izan daiteke gustoko dugun hori, flow sentiarazten gaituen hori, bai? Kanpotik begiratuta askotan. Baina nola pasa ditzake orduak hor mikroskopiotik begira, ez dugu ulertzen kanpotik, ez? Nola egiten du korri behin da berriro markako betzeko, kanpotik ez dugu ulertzen, baina galetzen badiogu, eta berak galetu die, pertsona hori sentitzen da aske, bai? Sentitzen da boteretsu, eta sentitzen da zoriontsu, ze bere menpe dagoen zerbait egiteko gai bada, bai? Eta nolabait bere pasioa edo deskubritu dula, bere talentua zein den badakiela, horrela bizi du, bai? Egoera horretan dago. Bi gauza aipatzen ditu autore honek importanteak direla egoera honetan. Bat da, pertsonak berak badakila ze helburu bete behar ditun. Inork ez dio esan behar, bai? Lanean, gurasoak eta irakasleak, sentitu zarete flow, noizbait, jardueraren bat egiten lanarekin harremana daukana, bai? Eta orduak sartu dituzue, eta ez dituzue zenbatu. Inkluso kobratu inberga ez ere, ez dakizu zenbat ordu sartu dituzuen, bai? Bale? Ez dugu nagusia hor euki behar, esan ez biharko, edo hurrengo asterako, ez? Hainbeste gozatzen dugu, motivazio intrinsekoa daukagu, eta ahalegintzen gara. Bale, beraz, helburuak norberak ezartzeko gaitasuna badauka, norberak kudeatzen du, eta betetzen dira. Eta beste alderdi bat, oso importantea hau bira. Ez du esan nahi jarduera erreza denik. Kontrakoa, askotan zaila da, bideo jolasetan, zure izena da? Beñatek playa zertan jolasten ez zaila egiten zaizuna gaur oraintxe bertan. FIFA adibidez, bale. Segurazki zaila den horrek aktibatzen gaitu pilo bat, bai? Erronka bat suposatzen dulako. Beraz ez du edozein jarduerak balio. Balio dute jarduera horiek zeintzuk zailak egiten zaizkigun. Baina era berean, gai sentitzen gara, bai? Orduan, badago oreka bat, gaitasuna, eta jarduera horrek suposatzen duen erronka horren artean. Eta hori da pista bat, zuek pixka bat ere deskubritzen, aurkitzen joateko, zein izan daiteken erabaki ona, bai? Zuen ikasketei buruz alibalin bagara, hor laguntzeko. Kasu honetan, autore hau Italian jaio zenez, bere abizena ez da oso italianoa, baina bertan jaio zen, Italia markatuko dugu. Horrengo geldiunea mapan, jaztakit 5. 6. den, Italia. 4. ez. Frantzia jarri dugu 5. bezala, ezta? 4. Maurizio zure kasuan esan diazu. Claro, 5. Frantzia, 6. orduan Italia, gero repasatuko dugu, Bueno, hau utzi aurretik. Baita ere, gauza bat ez dudana ahaztu nahi. Esan dugu, norberak bere erabakiak hartzea, oso importantea da. Buru jabetza, autoestimua aipatu ditugu, bai? Eta,
gozatzen dugun zerbait izan dadila. Printzipioz gure nahiei erantzuten dien zerbait izan dadila. Baina, oso importantea da, inguruan ditugun pertsonak, maite gaituztenak, garrantzitsuak direnak guretzako, erreferentzia direnak guretzako, horiek gomendioak egiten dizkigute, iritziak dauzkate, orduan, horiek kontutan hartu behar ditugu. Lehengoan ere, hau komentatuz, lagun batek izan zian bere alabak, zuen adinekoa da, eta esatezian, futbolean apuntatu da, lagunak apuntatu dira eta futbolean hasi da. Irailean, bez, edo urrian. Eta ja eman ditu saio gutxi batzuk, eta ez da trebe ikusten. Bera, Eire, 10 urtekin esaten du, jo, futbolean ez naiz trebea ikusten, naiz? Ez naiz gai. Eta, futboleko entrenatzailea, eta baita institutoko kiroletako gimnasiako irakasleak esaten diote, jo, zuk atletismo imarko zenuke. Atletismo ba ez den, nahi? Bueno, probatu. Orduan, kaso behar diogu, pixkat dakiten egile bai. Vale? Ez gera hor buru belari jarriko gure idearekin, autodeterminazio eskalaitzek esan du, bai, bakoitzak bere erabaki behar dula. Bai, baina zentzuz jokatu behar dugu. Agian futbolaria izan nahi dugu, baina agian ez gara hain trebe horretarako eta beste zerbaitetan talentua daukagu eta ez dugu deskubritu. Bai, ez dakit ulertzen zaidan, edo ondo ari naizen. Vale? Ze, adin honetan, askotan gertatzen da hori, ez dugula ingurukoen iritzi eta konbendioak entzuten, vale? Eta beti onerako da, Gero ikusiko dugu nola, gauzak probatzeak ere laguntzen digun, aukeraketak egiten, bai? Bueno, hurrengo geldiunea izango da, bai, Chicago. Dakizuen nun dago, Chicago, estatu batuetan, Baina nun, ze kostatan, bai? Zergatik, bira, Chicago jaio zalako, autore hau, Brian Weiner, bai? Bueno, luzatzen ari naiz, orduan ez dut naiz ezer gelditzea eta jarraituko dut, bale? Zein pasa zaio hau? Azkeneko azterketa batean, bikaina lortu du, gaitzun espero. Espero zenuen? Bai, edo ongi edo ondi bat espero zenuten da bikaina ez zue, kontrakoa, notantuago espero zenun. Bai, bueno, zure izena da? Eneko, bale. Azterketa bat egiten dugu, eneko bezala, eta espero dugu bikain bat. Eta ongi jarri dugu irakasleak, edo ongi lortu dugu, nire irakaslea naiz, ongi lortu dugu. Bueno, aldrebes ere gerta daiteke, hor bestea jarri dizuet, pixkat baikorragoa izatik, ez? Nolatan lortu dut nota altua? Batek esan dezake, zorte honekoa naiz, enekok esan dezake, zorte txarra, justu galdetu diate ez nekina, edo olako zerbait. Zer betxatu zenun? Galdetu zizuten justu oso ondo zenekina? Ez. Eta zer pentsatu dezakegu, nolako interpretazioak egiten dituzue, emaitza jasotzen dituzuenean? Batzutan zer gertatzen da? Motivazioa ikasteko, osake gutxi ikasi edo denbora gutxi dedikatu diozula. Ez? Asko, bale, positiboki, oso ondo. Oso motibatuta nago, denbora asko dedikatu diot, asko ikasi dut, eta horregatik arrakasta, ez? Bale? Zer gehiago? Zer gehiago? Gerta daiteke. Hainbaikor izan gabe. Nota txarra lortzen ditugunean, zintzoak izanik gure buruarekin, batzutan esaten dugu, ezakit, egon segun aski ez. Irakasleak mania dit, ez. Bai! Bueno, ez ite sinestu hori. Zorte txarra daukat. Gaixorik nengoen, izan daiteke, ez? Sukar pixkatekin nengoen, izan daiteke. Ez nintzen konzentratzen aurreko egunean, bai? Bueno, horri buruz arituko gara, ze pentsa, motivazioa, hau ez dugu esan, baina gauza importantea da. Motivazioa ez da bakarrik, hasteko behar dugun indarra. Demagun lasterketa bat, bai? Zuen ikasketa prozesua ez da 1 metroko karrera bat. Maratoi bat da, bai? Orduan, maratoi bat korritu behar bat dugu, motivazioa behar dugu, bai? Lehenengo kilometroa hasteko, bigarrena, hirugarrena, 42 kilometro terdi dira. Orduan, prozesu horretan, maratoia izan edo ikasketak izan, emaitzak jasotzen ditugu, bai? Bai ala ez? Emaitzak, etengabe. Eta emaitza horiek izan daitezke onak edo txarrak, bai? Bueno, onak edo txarrak izan, ez du inporta, pertsonak badauka joera bat, arrakasta edo porrotaren atzean dauden zergatiak zein diren aurkitu nahia, bai? Aurkitu nahi du, interpretatzen du, perzibitzen du, zergatikan lortu dudan
bikain bat, zergatikan ez dudan gainditu lan bat entregatu ondoren, bai? Eta hori oso naturala da, guztiok partekatzen dugun zerbait da, bai? Bueno, hori aztertu du Weinerrek, esan du, nola interpretatzen ditugu arrakastak eta porrotak? Bueno, hori aztertzeko 3 dimentsio ematen dizkigu, bai? Kontrolekua, deitzen diona, adibidez, esaten badugu oso motivatuan egoen, bai? Hori barnean kokatzen den zerbait da, vale? Pertsonaren barnean dago. Aldiz esaten badugu irakasleak mania dit edo sorte txarra, hori kanpoan dago. Bai? Ulertzen da barnean edo kanpoan. Orduan, horrek eragingo du autokonfidantzan. Bai? Baldin eta barnean kokatzen badugu orokorrean, arrakasta bada autoestimak gora egingo du, eta aldiz porrota balin bada, autokontzeptuak, autoestimuak, autokonfidantzak, orain ez gara hortan sartuko, bera egingo du. Vale? Bigarren dimentsio bat izango da egonkortasuna. Asko ikastea, gutxi ikastea egonkorra da edo ez egonkorra? Ez egonkorra. Eta ze importantea da hori, Egonkorra edo ez egonkorra izatea, bai? Beti ere interpretazioetaz ari gara, baina orokorrean interpretatzen dugu, bai? Ikastea edo ez ikastea ez egonkorra dela, bai? Motibaturik nago ikasi dezaket pilo bat, beste egun batean agian ez dut hainbeste ikasten, bale? Ez egonkorra edo egonkorra izan, eragingo dio igurikapenei. Badakigu zer dian espektatibak. Bale? Egonkorra balin bada, eske ez naiz trebea inglesean, bai? Pentsa dezaket ez naizela izango trebea ere hurrengo azterketarak begira, bai? Orduan, nire espektatibak zein dira? Gauzak ez dira aldatuko. Zertarako ahaleginduko naiz, bai? Baldin eta gauzak ez badira aldatzen. Baldin eta ez egonkor bezala interpretatzen badut, ahalegina adibidez, esan dezaket, bueno, kasu honetan ez denbora gehiago izan, baina hurrengoan denbora gehiagorekin seguraski arrakasta lortu dezaket, bai? Ondo noa, orain arte, eta hirugarrena da kontrolagarritasuna, bale? Loturak egon daitezke, baina ez gara sartuko, baina kontrolagarritasuna da, nire kontrolpean zegoen zergati hori, bai? Horrela haute eman dut, nire kontrolpean zegoela, adibidez, gaitasun falta, ez naiz trebea matematiketan, inglesean edo girolan, ez dugu haute ematen normalean gure esku dagoen zerbait bezala, bale? Kontrola ezina bezala interpretatzen dugu, Eta aldiz, ez dakit, lagunari laguntza eskatzea, irakasleari laguntza eskatzea, gure kontrolpean dagoen zerbait da, orokorrean, bai? Horrek eragina edukiko du zertan uste duzue? Sentimendu eta emozioetan, bai? Izan ere, gure kontrolpean zegoen zerbait balin badaukagu, bai? Errudun sentitzen gera porrota balin bada. Eske, nire kontrolpean zegoen gehiago ikastea, eta ez dut egin. Nola sentitzen naiz ez badut gainditzen? Gaizki, errudun, bai? Eta erruduntasunak dauka, bueno, zati bat gero, konpondu nahi degula, hurrengo batean saiatu gaitezke. Horren adibide bat jarriko dugu, Aldiz, kontrola gaitza balin bada, sarratu iten gea, bai? Lotxatu, humilatuta sentitu, depende, bai? Horren ikusiko ditugu adibide pare bat. Baina, Weinerrek egiten digun ekarpena, hau da, bai? Orduan, aipatuko ditugu bi ikasle, bale? Maider eta Mane, orain txai asmatuta, berdin du, bineska, bale? Biek azterketa bat egin dute, berdin du zerrena, eta ez dute gainditu ez batak eta ez besteak, baina begiraz ez berdintasuna. Maiderrek aztertzen du, hausnartzen du, eta esaten du, ez dut gainditu, berari buruz hitz egiten du, ez du irakasleari edo sorteari buruz hitz egiten. Berak argi dauka, barnean kokatu behar duela zergatia, bai? Gainera esaten du, eski ez dio denbora dedikatu, egia esan konfiatu naiz, eta ez dut ikasi azkeneko 2 egunetan, eta ez dut errepasatu, eta, bai? Orduan, barruan kokatzeaz gain, ez egonkorra den zergati bati egozten dio, atribuitzen dio emaitza, bai? Ez egonkorra denez, berak esaten du, bueno, baina eski beste batean orduan saiatzen banaiz, lortu dezaket, bai? Igurikapenei, markatu ez dizuet jarri, igurikapenei eragingo die, bai? Berak esaten du, bai? Ze pasatzen da guain, txen. Hor, ez egonkorra balin bada, bai? Igurikapenak positiboak dira, gauzak aldatu daitezkelaren ideia daukat. Baina, Maiderren kasuan hori izango litzateke, bai? Eta, gainera, berak esaten du, bere kontrolpean dagoen zerbait dela, bai? Inkluso laguntza eskatzen die irakasleari ikaskidei, eta laguntzen diete, eta orduan behar esaten du, helburu berria ezarriko den,
Hurrengoan hau eta hau egingo dut, gehiago saiatuko naiz, eta seguru arrakasta lortuko dudala, gaindituko dudala gintza, bai? Bale, gero daukagu Amane, berdin, ez du gainditu, baina berak atribuitzen du edo egozten dio emaitza hori gaitasun faltari. Berak esaten du, ez dala trebea hortan, eta sentitzen da nolabait babes gaitza, bai? Indefensión esaten dugu gazteleraz, ez? Bueno, ingurukoek gainera esaten diote, ze pena sentitzen dut, bai? Baina ez diote estrategiarik edo gomendiorik ematen hori aldatzeko. Orduan berak uste du, egonkorra den zerbait dela gaitasun falta hori, kakotxen artean ulertu jazue, bai? Eta gainera, bere kontrolpean ez dagoela. Ez du kulpa sentitzen, Maiderrek bezala, sentitzen da, lotxatuta, haserre, humilatuta ere agian, Orduan, pentsa, segun eta nola interpretatzen dugun, ze emaitza ezberdinak eduki ditzakegun geroari begira, bai? Maider saiatuko da, baina Amanek segurazki amore emango dio. Aukera berriak saiestu ingo ditu, urrundu egingo da, bai? Ulertzen da? Ondo esplikatu dut, bai? Bueno, horrek ere garrantzia dauka, orduan, galdera orain, azterketako galdera, azterketa bat beti egon behar du, ez da itzaldi batean. Nolako egozpenak egin behar ditugu? Nolakoak? Barnean edo kanpoan? Barnean zergatik? Zer eragiten dio barnean edo kanpoan jartzeak? Autoestimari, esan dugu, bale? Bai, gero zer egingo dugu urrengoa da, baina bai, kombinazio bada, Ze, Maider eta Amaneren kasuan biak sentitu daitezke gaizki, ze biek kokatzen dute barruan, esan dugu, ez da? Bai? Biek printzipioz autoestima kolokan eduki dezakete. Baina, nola Maiderrek ez egonkor bezala interpretatzen du, horrek laguntzen dio, babesten du bizkat bere autoestimua, bai? Eta geroan ere saiatzeko edo ez horrek balitzatuko dio. Beraz, barnean, zer gehiago? Egonkor edo ez egonkor? Egonkor? Ez egonkor hobeto, bale? Ez egonkor hobeto da, izan ere, ez egonkorrak direnean atribuzio horiek guk aldatzeko aukera daukagula interpretatzen dugu. Hori oso importantea da. Ze irakasleen aldetik ere, agian jakingo dezu, Pigmalion efektua. Hori da, zuk espero badezu gutxi ikasle baten gandik, gutxi lortuko dezu. Eta norberak bere buruarekin berdin. Uste badezue gaizaretela, zuzen zaudete. Uste badezue gaitzaretela, zuzen zaudete ere, bai, emaitza hori lortuko dezue, hori frogatuta dago ere, eta Pigmalion efektua deitzen zaio. Psikologo denetatik aztertu dugu, eta hori ere bai, Eta, kontrolagarriak edo kontrolagaitzak? Kontrolagarriak. Eta kasu honetan, ahalegina izango litzateke, egozpenik egokiena. Atribuziorik egokiena, bai? Zuek zuen buruari, eta guraso eta irakasleek zuen seme-alabei, horrelako egozpenak egiten animatu behar dituzue. Ze hori da, motivazioa areagotzen lagunduko diguna, bai? Bueno, geldialdi hau esan dugu, Chicago, ez da? Bai, hemen daukazue Chicago ze polita, norbait egon da? Chicago jaio zen Obama, nagizue, denoko presidentea. Bueno, Chicago, bale? Gogoratu gerorako. Eta hau zer da? Egipto, eta nun dago Saharan. Bueno, Saharan eta Egipto nun daude? Afrikan, bale? Kokatu, Kokatu. Vale, Afrikan orduan, Egipto. Bueno, hemen interesatzen zaiguna jagukatzen ari da, ez? Gelitzen zaigu Egipto eta gero, uste dut beste geldialdi bat edo bi, ez gehiago, bale? Zuten zait, baina hobeto. Bueno, hemen interesatzen zaiguna da figura geometrikoa besterik gabe, Zergatik? Itzeko dizuet minutu bat niri buruz, bale? Bakarrikan adibide bezala, Nik izarte hezkuntza ikasi nun, esan dizue akinek, eta ez zitzaiten gustatzen gero. Lanean jarri nintzanean, ez zitzaiten bate gustatzen, ez nun gozatzen. Ez neukan flow esperientziarik, hiru edo lau urte eman ditu gainera, osea, eman nion aukera, baina, eta gero psikologia ikasten hasi nintzen, eta orduan bai. Ja zoriontsu, ikasketekin, bueno, beti ez daukazulako abstraktuagoa, kostatzen da gehiago, baina lanean, zalantzarik gabe, asko zobeto, bai? Nire lagunek badakite, nirekin elkarrekintzan daudenak badakite, asko gustatzen zaitela, bai? Psikologia eta irakaskuntzare bai orain, ez?
Eta nik esaten dizuet hori niretzako altxor bat dela, eta gainean nerea bakarrik dela. Hau da, zer behar dugu? Gero bukaeran hitz egingo dugu zoriontasunari buruz. Zer behar dugu zoriontsu izateko? Zer esaten da, tipikoa? Zer behar da? Osasuna? Zer gehiago? Maitasuna, bai? Eta dirua, bai? Bueno, egia izan daiteke, orain komentatuko dugu. Baina gauza asko beste menpekoak dira, bai? Maitasuna, bestekiko harremana. Ja, bi pertsona daude bintzat jokoan, bai? Osasuna, bueno, nahiz eta asko zaindu batzutan gauzak pasatzen zaizkigu, Bueno, lanean aukeraketa ona egiteko zortea baldin badaukazu, hori izango da altxor bat zuena. Berdin du, bikote euki edo puskatu edo ezakizer, osasuna ezakizer. Altxor bat, zuena, propioa, inork ezin duena lapurtu, bai? Eta horrek gainera, familian eragina eukiko du, dauzkazuen harremanetan eragina eukiko du. Eske zalantza gabekoa da, hori, bai? Orduan oso importantea da, aukeratzea, eta gainera gure gizartean aukerak dauzkagu, benetan gustoko dugu zerbait aukeratzeko, bai? Eta gainera, badakigu ere, Maslowek esaten zigun, psikologo humanista, ara Maslow, bueno, ez dakit du jaio zen, ez da hori importantea orain. Maslowek eragina handia eduki du, lagundu dikulako esplikatzen, zoriontsu egiten gaituena zer den, behar hauek asetzea. Norbaitek ezagutuko du segurazki, ez? Piramide hau, bueno, oso divulgatiboa izan zen ere Maslow autorea. Bira, dauzkagu, beko partean, piramidearen beko oinarrian behar fisiologikoak. Zer dira horiek? Gure gorputzarena. Zer behar du gure gorputzak? Janaria, gose gaudenean, sondo? Zer gehiago? Osasuna, bai, bakunak, medikuntza zaintzak, bale? Loitxean ekatuta gaudenean, oso funtsezkoa ere bai, zer gehiago? Edaria, egarri gaudenean, bai, eta beroa, hotza daukagunean. Jana esan dugu, bai, gose gaudenean, jana. Gose zaude? Bai, igual gose zaude. Bueno, behar fisiologikoak, bale? Gero daukagu, pixkat medikuntzarekin, hasi ez dezu? Aipatu dezu, medikuntza, igual hemen ere bai sartuko genuke. Segurtasun beharrak biziraupenarekin erlazionatzen ditugu, bai? Hombre, jakin behar dugu, atea irik eta etzaigula hor ezakit lehoi bat agertuko, bale? Segurtasuna zentzu horretan, gudarik ere ez dago, gerrarik gure inguruan, zortedunak gure, zentzu horretan, bai? Biziraupenarekin harremana daukak segurtasuna, bale? Bueno, hirugarrena, laugarrena eta bosgarrena ez bezala, bi behar multzo hauek gure gizartean bermatuta daude. Bai, badaukagu osasun sistema bat, hezkuntza sistema bat, eta nolabait hauek gure gizartean emanak datozkigu, bai? Bale? Baina gero, ja hauek asetuta dauzkagunean, beste behar batzuk sortzen zaizkigu. Maitasuna eta partaidetza. Maitasuna eta partaidetza, ze besteen afektua behar dugu, bai? Izakia berez, psikologok badakigu, eta zuek ere psikologo izan gabe, sozialak garela, bale? Gozatzen dugu elkarrekintzan, beharra dugu besteen kontaktua, besteen onarpena, besteen afektua, sexualitatea, harremantzea, bai? Bueno, hoi dana hor sartuko litzateke. Baina baita ere, behar dugu norberak bere burua gustatzea, gustoko izatea, eta ondo tratatzea, bai? Autoestimua, Eta, ja, hauek danak asetuta dauzkagunean, onera iristen gera, piramidearen gailurrera. Eta hor daukagu norberaren errealizazioa, autoerrealizazioa ere ditzen zaiona, bai? Hemen, flow ideia daukagu buruan, gure talentuak, gure gaitasunak garatzeko aukera daukagunean hemen gaude, bai? Hemen gaudenean, hori ere hezkuntzaren bitartez lortu dezakegu, hausnarketa eta bat, aske sentitzen gara, bai? Boteretsu ere bai, erabakiak hartzeko, baina, hemen importantea dena da, hauek guztiak aseturik ez badaude, ez gara onera iritsiko. Bale, ordena, ascendentea da, eta horregatik ikasle batzuk ikusten ditugu hauek ez dauzkatenak, edo hau ez daukatena, eta orduan hauek baldintza bezala dira besteak asetualizateko. Bai, ondo ari naiz, ulertzen da, bai, ze ondo, galdera bat, a ber. Txoine, emango dizut mikrofonoa, eman digute horretarako, ez? Ben. Berez, Maslowek esaten duna da, ez dezula lortzen maila igotzea, ez badezu bekoa asetzen.
Eta ni hortan, ez dut oso ondo ulertzen, ze ez nago oso ados. Posibileztu iritsi, errealizaziora, bestiak asetuta, baina igual erdila o hiru laurdenak, ulertzen dena beteta eukitzia ez dela beharrezkoa. Ordan, ez dakit ni oso ados nagon Maslow esaten duna. Bai, egin zitzaizkion kritiken artean hori dago. Ez dela unibertsala, eta beraz ez dela gizaki guztietan betetzen. Zure ari horretan erantzungo dio, baina adibidez, gerra egoeran balin bagaude, zer gertatzen da? Segurtasun beharrak lehentasuna daukala behar fisiologikoen gainetik. Segure etxea abandonatzen dugu, non beroa geneukan, ordonaren arte, ezta? Janaria bagenun, baina nola gerra datorren, errefuxiatuen kasua, edo, alde egiten dutenen kasua, bai? Hemen ja ez da betetzen piramide hori, Eta gero, nik uste zure galdera hortik doala bestera saiazu, ez dugu esaten danak eguneko egunean bete behar direnik, baina nork eukiko du gogoa bere gaitasunak edo talentuak edo bere nortasuna loratzeko, hauek partzialki bada behintzat beteta euki gabe. Ez da sortzen behar hori, kanpotik esango diote igual, autoestimoa aske, maite behar duzu zure burua, baina eusken eraitatan ere ama txikitan ez ditu neuki, inork ez dit maite izan orain arte, nora eraikiko dut autoestimo hori. Bai dela oso erlatiboa, noiz sentitzen den bat asetuta zentzu honetan edo zentzu honetan. Hori idiosinkratikoa da, pertsona bakoitzaren araberakoa izan daiteke. Erantzun dizut, gutxi gora bera, bai? Baina orokorrean, planteamendu orokor bezala balio digu. Ze nik zertara noa, ideia honetara, zoriontsu izateko hau dana, asetuta euki behar badegu, guazen berriro ikasketetara eta lanbidera. Ikasketek eta ondoren etorkizunean lanbideak hauek guztiak emateko aukera badauka. Badauka. Batzutan lanen ari garenean hemen gaude, autoestimoari indartzen dugu, hor harremanak sortzen dira, eta hauek ere esan dugu, ezta? Orduan, pixkanaka eraikitzen goaz gure zoriontasuna, Dirua, esan dugu. Dirua importantea da. Baina dirua importantea da hau betetzeko. Eta ez da diru asko behar. Hori ere ikertuta dago. Loteria tokatzen zaigunean, denon ametsa, ezta? Loteria tokatu zaigu, eta 3 hilabetena, loteria tokatuta, 3 hilabetetara, berdin gaude. Berdin, osea, hemen arazoak bagenitu, loteria tokatu, eta 3 hilabetera, berdin gaude. Hemen berdin gaude, eta hemen berdin gaude. Agian hemen pixkat erosoago, baina hor gelditzen gera. Euforia, adrenalina igotze hori amaitzen danean, 3 hilabetetan kalkulatuta dago, galtzen. Horre, diru gabe ere, ezin gara zoriontsu izan, behar dugu. Eta gero esan duguna, bestekin harremantzea. Eta ideia horrekin amaituko dugu, bestekin harremantzea oso importantea da, eta ez edozein modutan bestekin harremantzea. Frogatuta dago ere, psikologia positiboak hori aztertzen du, zoriontsuagoak izateko harreman horiek izan behar dutela baikorrak, guk ere optimistak izan behar dugula, besteak barkatzen jakin behar dugu, besteak entzuten, enbidia adibidez frogatuta dago ez dula ekarpenik egiten, orduan, lehen aipatu dugu atribuzioen teorian, ikus dezakegu ikaskide bat, gai ez dena, ez du ulertzen, ez da gai, eta guk zer sentitzen dugu. Holakorik pasatzaitzue, ezin du. Nire lagun horrek, matematikekin gora eta bera ezin du, nahiz da esplikatu ez du ulertzen, zer sentitzen dugu? Frustrazioa beregatik, konpasioa ere esaten da batzutan, eta laguntzeko naia. Porque zoriontasunari buruz ari gara, baina gurasoi galetzen badiegu, zer nahi dezu zure seme alaba izatea? Lanbidea, zoriontsu, esaten dugu, zoriontsua izan dadila, responsablea izan dadila. Pertsona ona ere nahi dugu, Orduan hor, erlazionatuko dugu, hau ikusiko dugu gero, Bartzelonara hau elitzen zaigu, barren ingo dugu. Azken diapositiba zan, baina besterik gabe esatea,
Lankidetzan ikasten dugunean, bai? Kolaboratiboki, hor dago ikaskuntza kooperatiboa, ikaskomunitateak, bai? Orduan, baloreetan ere ez ditugu, eta hori ere frogatu da, aniztasuna dagoenean, hobeto. Harvard Unibertsitatean adibidez, aniztasuna bilatzen dute. Bekatzen dituzte ikasleak, aniztasun hori bilatuz. Dakitelako errendimendua hobetzeaz gain, ikasleak ere hobeak direla. Balore positiboak dituztela, bai? Eta balore positiboei gainera lan munduan gero eta gehiago, balio bat dira ere bai, eskatzen da. Bueno, eta bukatzeko azkeneko zalantza bat eduki dezakezuena. Karo, aukeratu dut, bai, nire pasioei jarraituz, gomendioak entzun ditut, saiatu naiz, uste nun gozatzen nula, eta ez, ekibokatu naiz. Ze gaizki ez, eta igual urte bete galdu dugu, edo 2 urte. Urte bete edo 2 urte orain asko da, baina heldua zarenean erinork ez di galdetzen, eta galdetzen badi, esango di, 2 urte gehiago dauzkazu baino, ze importa du. Importa duna da, erabakia txarra izan denean, bai, aldatzeko aukera eukitzea, bai? Orain ikusiko dezue, hemen esplikatuta. Audioa dago, nire ikasle batek grabatu du bere ahots goxoarekin, ikusiko dezue, eta aukera eukiko dezue ere bai irakurtzen joateko, bale? Eta honekin amaituko dugu, Gero errepasoa ere badizue. Askotan eskatzen didate, desgaitasuna duen haur baten hezkuntza eta heziketaren esperientzia adierazitezaten. Esperientzia hau izan ez dutenei, ulertzen eta imaginatzen laguntzeko hementxe dakitzea. Haur bat eskolan egotea, italiara oporretara joateko bidei zoragarri bat antolatzea bezala izango litzateke. Gida mordo bat erosi, eta izugarrizko plan zoragarriak egiten dituzu. Kolisioa eta Miguel Angelen Davida bisitatu, Veneziako gondolan ibili, italieraz hitz batzuk ere ikasi egiten dituzu. Dena oso zirraragarria da. Ilusioz beteriko hilabeteak pasa ondoren, eguna iritsi da azkenean. Maletak egin eta bidaia hasi da. Orduak igaro eta hegazkinak lurra hartu du. Badatorra zapata zure gana eta hauxe dio. Ongi etorria Holandara. Holandara dio? Zer esan nahi duzu Holanda esaten duzunean? Nik Italiara joateko bidaia banduen adostua. Italian egon behar nuen. Bizitza osoan Italiara joateko ilusioa izan dut. Hegaldi planean aldaketa izan da. Hegazkinak Holandara eraman zaitu eta han gelditu behar zora. Garrantzitsuena da, ez zaituela leku itxusi nazkagarri eta zekin batera eraman, gozez edo eta gaixotasunez betetakoa. Soilik leku ezberdin bat da. Beraz, esperientzia berren bila joan behar duzu. Erabat ezberdina den hizkuntza berri bat ikasi beharko duzu. Beste modu batera ezagutuko ez denuen jendea ezagutuko duzu. Leku ezberdin bat da, azken finean, Italia baino lasaiagoa eta ez hain zirraragarria. Baina denbora batan igaro eta gero, arnasa berreskuratzen duzunean, ingurura begiratu eta Holandak haizte errotak eta tulipak dituela hartzen zara. Holandak Rembrandtzak ere baditu. Bueltatzerakoan, inguruan daukazun jende ezagun guztia erabat lanpetuta dabil Italiarako joan etorrian. Denek Italian igaro dituzten egun zoragarri buruz hitz egiten dizute etengabe. Eta zure bizitza osoan zehar, hauxe esango diozu zure buruari. Bai, Italiara joan behar izan nuenik ere, hori baitzen nire asmoa, nik pentsatu eta antolatutakoa. Eta min hori ez da inoiz desagertuko. Amets horren galera oso galera garrantzitsua baita. Baina, era berean, Italiara joan ez izanaren historiaren penarekin gora eta bera bazabiltza, inoiz ez zara askatasun osoz Holandak dituen gauza berezi eta zoragarriak gozatzeko gai sentituko. Bueno, hori da relatoa. Zer ulertzen dugu ere? Zer ez dugu gelitzen da? Entzuten da? Bai. Altu. Zein behar dut? Igual hau jetxi. Ze hori da egin bedan, alelo, igo. Bueno, zer bezu ateratzen dugu errelato honetatik? Bueno, errelato hau da, Down sindromea zeukan ume bat, espero gabe, jaio zitzaion ama batena. Uste dela barrio sesamoko gidoilari batena, bai? Baina berdin du, hemen ze mezurekin gelditzen geha, ikasketen inguruen ari balin bagara. Eta gauza espero beste bat da. Bai? Eta zer egiten dugu momentu hortan? Tristetu, seguraski, ez? Hori ulergarria da. Eta gero, aldaketa, probatu beste zer, bai? Beldurrik gabe, beldurrarekin batzutan, baino onerako da. Bai, eta orduan esaten deguna, zintzoak izan behar dugu gure buruarekin, gero besteak konbentzituko ditugu.
bai? Guraso irakasle lagunak, baina aurkitzen badezue, benetan guitzen zaituen hori zer da, pasioa, talentua, hori heldu behar diozue, bai? Hori da zailena, ez gero besteak konbentzitzea, hori ez da zaila. Bueno, hitzaldia oneraino esan dizuet, bai? Ordu bete inguru, baina segurazki gauzak gelditu dira. Egingo dugu lehenengo errepasoa, nahi badezue, edo galderak balin badaude, hobeto galderak. Eta esan dizue dana, gero nahi badezue gerturatu, baina nik animatzen zaituzte, mikrofono gabe nahi badezue gerturatuko naiz, galderak egitea, ze galdera horiek, denei egingo digu ekarpena, bai? Bai galderak eta bai erantzunak. Pentsatzen jun eta jungo naiz mapa jartzen, zerrepasorako erabiliko dugu, bai? Bueno, errepasatzen guazen bitartean ere, galderak egin ditzazkegu, bale? Hasi dugu gure bidaia Bartzelonan, bale? Zergatik? Krea erakundeko ikerlariek esaten digutelako, zientifikoki aztertu ondoren, DBH ikasketak amaitzeak edo ez, daukan garrantzia. Zer baldintzatzen du batez ere ikasketa horiek amaitu izana edo ez? Zer esaten genuen? Segun eta ikasketa maila nolakoa izan, altuagoa edo bajuagoa, lan hobea, horrela bai, laburbildu dezakegu, diru gehiago, bai? Bueno, lan egoera eta diru sarrerak edo baldintzatzen dituela, erabat, bale? Bale, gero nora joan gera, Bartzelonatik, ez? Euskal Herria baino leno, Estokolmo. Estokolmoko parada hortan egindako esperimentutik, ze atera dugu? Gaizki dago, ez, hemen hasten da, Claro, hor nintzen, mira, hemen hasi gea, Bartzelonan, eta hemen gaizki dago Estokolmo? Nun dago ba? Gorago dago. Bale, ba, gorago dago, segurazki bai, Ni jaten, Bale. Ze ikasi dugu Estokolmoko paradan egindako, metro geltoki hortan egindako esperimentutik? Goatzen duzu? Zure izena da? Josu? Ez da goatzen. Zu? Zu bai? A ver. Gehiago gustatzen zaigun bidea hartzen degula, bai? Deni gustatzen zaigu ondo pasatzea, ez? Eta horri kasuin behar diogula, bale? Naiz eta bi kasutan eskailerak hartzen ditugu gora igotzeko, bai? Biak iresten dira gora, baino, mekanikoak diran eskailetatik igotzen balin bagara, bai? Ez gera inbeste divertitzen, eta orduan gutxiago alegintzen gera, eta nahi dugu lehenbailen bukatu, Aldiz, pianoko motako hortatik igozkero, urrutiago iritsiko gara, inkluso, Agian ez azkarrago edo bai, baino bai gozatuz, eta seguraski urrutiago ere bai, bai? Bale, hirugarren geldiunea, orain bai, zan, zuk esan dezue? Euskal Herria, zergatik, ze esan dugu? Euskal Herria, zergatik, ze kontzepturekin lotu dugu? Autodeterminazioa, bale, eta hor, zen bezurekin gelditzen geha? Zein ari da, markatu? Bakoitza bere erabakiak hartzea. Hori da, bakoitzak bere erabakiak hartzeak, zertan laguntzen digu? Motivazio intrintsekoa eta? Eta estrinsekoa. Bueno, agian, bai. Motivazio intrinsekoa interesatzen zaigu eta autoestimua. Bale? Hori ikusi dugu. Autoestimuak ere gero ikusi dugu garrantzia daukala. Laugarren geldiunea, bueno, batzuk Maurizio, bale, hor esan dugu, norberak bere erabakiak hartzen dituenean, larritu iten geha, arduradun sentitzen geha, baina, baita ere, esan dugun bezala autoestimua areagotzen da. Bale, laugarrena, bakoitzak erabaki duna, bosgarrena, bueno, laugarren bezala dago, Italia zergatik. Frantzia izan da lehenengo edo Italia? Frantzia lehenengo? Bale, gaizki daukazu. Suspenso. Frantzia zergatik. Ez ez gogoratzen zergatik, zein gogoratzen du? Frantzia ze mugimendu eduki genulako esan dugu? Ilustrazioa. Eta ilustrazioak zer herentzia utzi digu? Zer esan dugu?
Hori da, irakasgaien garrantzi ezberdina, bai? Gauza batzuei garrantzi gehiago ematen diogu eta bestei gutxiago. Hori orain arte baliozkoa izan da, baina hemendik aurrera ikusten dugu ez dala sostengatuko, bale? Batez ere zuek gauzak aldatuko dituzuelako. Plastikan ez da bilondo, zerbait egintzazu, bale? Hemendik aurrera aldatuko da gauza, ezta? Bueno, 6. Italia, bai? Zergatik, Italian jaio zan, autore bat abizen oso arraroarekin, zer esaten zigun? Ingelesez, flow esperientzia, bale? Ez badezue deskubrituko dezue. Denok daukagu, zerbait, buru belarri hortan sartzea, gustatzen zaiguna, bai? Eta hori aurkitu behar dugu, bale? Flow esperientzia, gaitasunak erronkekin orekan daude, Eta konzentratzen gera, zoriontsu, boteretsu, gustora sentitzen gara. Bale, hurrengo geldiunea, Italia eta gero, ez, Egipto aurretik, Chicago, hor jaio zen Weiner, eta zer esaten digu Weineren atribuzioaren teoriak, zer esaten digu? Nolako egozpenak egin behar ditugu, emaitzak jasotzen ditugunean, maratoi luze horretan, barruraka, barruraka, bai onak direnean eta bai txarrak direnean, buru jabetza, bai, barruan, bale? Baina kombinatuta zerrekin, beste dimentsioa zen, ez egonkorra, oso importantea ez egonkorra, igurikapenei eragina egiten dielako, bale? Ez egonkorrak balin badira, aldatzeko gai interpretatzen dugu, bale? Eta azkenai, kontrolagarritasuna, bale? Kontrolatzeko aukera balin badaukagu, orduan sentimenduak positiboak dira. Kontrolagaitza bezala interpretatzen badugu, okerrago ibiliko gara, bale? Eta hor, ahalegina esaten genuen, ikastea, ahalegina denbora dedikatzea, hori da egozpenik egokiena. Eta bukatzeko, bai, Egipto, bale? Piramidea. Eta hor zemezurekin gelitu geha, edo gelitu zeaten. Piramide horret mezua zein izan da? Maslowena. Loitzune. Vale, autoerrealizazioa igual? Oie, denak asetuta auki behar ditugula. Sormena, bai. Sormena hor gorian jarriko genuk ere bai, Sortzaileak izango gara, baldin eta beste lagoiek, asetuta balin badauzkagu. Eta mezutxoa zan, ikasketen bitartez eta etorkizunean lanbidearen bitartez, hoiek danak, inkluso muturrean, goien, kopartean dagoen hori, asetu ditzakegula, bai? Eta hori izango litzateke helburua, motivatorik balin bagaude, horrelako ikasketak eta lanbidea lortuko degula, bai? Bueno, oneraino izan da, galderarik balin badago, orain da momentua, luzatu zaigu pixka, oraindik ez dira ez da zazpitardiak ere, baino, zer gertatu zaiztu horrela, kezka bestela, aprobetxatu, kezka, zalantza, utxune, ezakit? Zerbait, ikaslei? Ezerrez? Ez? Aprobetxatu, a ber, itxoin berriro igual mikrofonoa edo ez da bera? Hor daukazu. Bueno, bestela esan da, nik esango dut zer esan bazi. Motivazio bat ez dagoenean, nola bilatu, edo nola lagundu pertsonagatik bilatzen motivazioa. Vale, motivazioa ez dagoenean nola bilatu, nola bultzatu motivatua egotea, bai? Bueno, seguntza dinetan, bai? Motivazio estrinsekoa oso potentea da. Hau da, erabilgarria eta funtzionatzen du, bai? Edozein adinetan esango nuke. Adin batzutan, txikiagoak direnean, horrek bakarrik funtzionatzen du, bale? Ez dago gaizki, ze okerrena, zure galderen atzean hori dago, motivazio falta da, bale? Osake, motivazio falta edo motivazio estrinsekoa, nahiago dugu motivazio estrinsekoa, behintzat egotea. Motivazio estrinsekoa da, zerbait egiten duzunean, sari hau emango dizut, bai? Hori da tipikoa, nota honak lortzen badituzu, ez dakiz zer eukiko dezu, bale? Horrek beti funtzionatzen du. Bi arazo dauzka horrek. Gero eta exigenteagoak bihurtuko dira, pertsona horiek, bai? Orduan gero eta sari potoloagoak eskatu eta exigituko dizkizue, eta ez du irauten denboran aleginak, bale? Orduan, hor trukoa izango da, motivazio intrinsekoarekin kombinatzea. Eta motivazio intrinsekoa bada pixkat esplikatu duguna, bilaketa bada. Norberak, eta hor jailutasun bat behar da, bai?
deskubritu behar du zer motibatzen duen intrinsekoki, zertan gozatzen du benetan ari denean hortan, bai? Eta denok daukagu zerbait, bale? Osea que hasieran estrinsekoa eta alden neurrian intrinsekoa. Eta biak kombinatuta hori da indartsuena eta gehien irauten duna, eta aleginik handiena lortuko duguna, bai? Oso ondo, beste galderari? Bueno, horre balio du ere irakasle harremanetarako, ez bakarrik guraso, bueno, ez dakit, baina ez bakarrik guraso seme alabentzako. Balio du, eta inkluso norberarentzako. Erretzeari utziko diot, eta diru horrekin ez dakit zer erosiko dut, bai? Baina gero, erretzeari ustean, hasten naiz arnasketak egiten, eta, orduan, beti kombinatu ditzazkegu biak. Beti helburua da norabaitea iristea, bai? Baina bide ezberdinak. Prozesuari garrantzia ematen badiogu, motivazio intrintsekoa, Bakarrik emaitzari emango bagenio garrantzia, motivazio extrinsekoa. Eta horrek gutxio irauten du, bai? Peligrosoagoa da. Venga, galdera gehiago seguru daude. A ver, ezer. Zer da importantio? Batxillerreita o... Lanbide heziketa edo batxillergoa. Ikasten jarraitzea. Eta bi kasutan ikasten jarraitzen badezu, jartzen badiazu 3. bat, dela, derrigorrezko hezkuntza bukatu dut eta lanean hasi nahi dut nire erabaki propioak hartu nire dirua eduki eta hori okerrena. Bai? Baina beste bien artean, berdin du, gertuena dagona, lehen esan dugu, zure nahi eta gerturatzen dena, eta zure gaitasunetara gehien gerturatzen dena. Gaitasunena, praktikarekin hobetu daiteke, baina neurri bateraino, ere bai, bale? Osake hori, komentatu beharko zenuke ere ingurukoekin, baina erabaki honena da, erantzuten diona zure nahiei lehenengoa, eta gero zure gaitasunei, trebetasunei, talentuari, bai? Osake, bietako edo zen izan daiteke. Garai batean esango zizuten, unibertsitatena, batxillergoa, gaur egun, zoriontsu izan nahi badezu, bideak biak izan daitezke egokiak, bai? Eta ez da esateagatik, nik hori benetan sinisten dut, inguruan ere badauzkagu, esperientzia, gero eta gehiago, Venga, galdera gehiago. Zuzer irakasle edo guraso? Edo biak? Guraso, orduan irakasleren batek galdera indarko du, gaina irakasle izan da, ikasleek egin dute, gurasoek ere bai, presio pixkat, venga. Aprobetxatu benetan, zerbait gehiago hor geratzea, hori, zen pena. Gustora gaude orain, badaukagu demora pixkat orain, ez daukagu presarik. Bestela niri esan, eta nik esango dut ozenki. Venga, galderaren bat gehiago. Igual ez dugu tratatu gairen bat importantea dena. Zeka, hori nire buruarekin, eta gomendio batzu jasoz prestatu den hitzaldia, baino. Agian daukazu beharren bat, orain da momentua. Beharra, zalantza, kezka, gutxuneren bat, Badaukazue? Hemen bai? Bai. Bai, uste dezu? Ikasketak berezik igual unibertsitatean ez da beti igual lanbideri lotuta, Ez dira, esaten duzu. Ez dira lanbideri lotuta, ez bada irakasketa edo ikerketa espezifikoa, espera ez dute bezalako atera bide. Ez dut batzutan, ez igual, lanbide heziketara dituztenak, lan mundura, batxillerrea zuten dira, ingenieritza, medikuntza, osasuneko lan mundua da, baina hor badea beste esparru bat, egon daitekena oso norbean igual izakerakin guztua, pasio, flow horrekin oso lotuta, hain errazik ikusten zeatera bide izan ezaten dio lan mundu. Eta nik uste dut hori, nahiko arazo zaila dela hori, atera bidea ez da ino, bai igual ikastik behian, ez dira beste lan bide behian.
Bai, ados nago, badaude karrera batzuk, orain gradu batzuk, ezta? Zuzenean, lanbidera bideratuta daudenak, magisteritza esate baterako, bale, eta badaude beste asko. Baina gero beste batzuk, lanbideari begira ez dira importanteak. Bueno, lehenengo gauza, klar, unibertsitateko parte izanik, esan behar dut, ekarpenak egiten dizkietela gizarteari, naiz eta igual lan mundu zuzen batetik ez izan, bai? Ze ez da baida egon zanaren dela gutxi, filosofiak kendu ingo dugu, total, ze ekarpen filosofoek gaur egungo gizartean. Bueno, claro, unibertsitatean esaten da ezagutza nolabait eraikin egin behar dela, ez bakarrik zabaldu, bai? Orduan, unibertsitatean gaudenok horregatik egiten dugu ere ikerketa, ezagutza eta gizartea, ezagutzaren gizartea eraikitzea, denon ekarpena delako. Baita ere, lanbide argi eta garbi bat ez daukaten horien aldetik, ezta? Eta gero, ja, iritzi bezala esango dizut, hala ere, badaudela beti zure pasioarekin erlazioa daukaten lanbideak, seguro. Gaur egungo gizartean seguro, nik ez ditut ezagutzen, eta denak ez da gutxiago ere, baino, eta bestela sortu dezakezu lanbidea. Eta seguraski, lehenengoa balin bazara lanbide hori sortzen, arrakasta edukiko duzu, beste alde horretatik ez da, ekonomikoki eta bat. Eske gaude oso momentu berezian gizarte honetan. Non lanbide berriak etengabe sortzen ari diren. Orduan, aukerak eta egin behar bada, zerbait praktikoagoa ikasi, unibertsitatean, edo zerbait ez hain praktikoa, baino gustokoa dudana, nik hortik joko nuke. Eta gero-gerokoak, eta ez dut uste, esaten dana eta behatzen duguna da, gaur egun, naiz eta ikasketa maila altuak eduki, bazkenean lanbideari begira, ez dutela lanpostu bat, justo egokitzen dena bere prestakuntzara. Baina, gizartea aldatzen ari da, eta guk aldatuko dugu gainera, lanbide berriak sortuz, pentsatzen den, edo pentsatu nahi den, bai? Venga, bestelako galderarik, pixka denetatik egoteko, Pero gero horretu salidatu eta ikartzen igual kriston pila super gustan, mego salidaz baizu gustatzen ere bai Bai, dena kontutan eduki behar da. Hori da, besten iritzia bezala. Zuk ezin ez du ikuspuntua eduki karrera batean 4 urte bukatuta bergero zer. Dana globalki ikusi behar dezu. Ze azkenean ikasketen motivazioa ere badator eta oso lotuta dagoelako lanbidearekin. Orduan, zuri motibatzen dizuna lanbide mota bat balin bada eta ikasketa horiekin ez dezu lortuko, baina ez zaude motibatuta inkluso prozesuan. Orduan, ikuspuntua eduki behar dezu edo perspektiba pixkat osoa, epe luzera, ez epe motzera bakarrik. Orduan, erabakiak hartu horren arabera. Batutan ere ezakigu, batzutan aurreritziak dauzkagu. Horregatik egiten dira ateirikiak, edo galdetu, edo... Zuek jazuen adinekin, joan zaitezkete bolondrez moduan lekutara, ezagutzeko gertutik zer egiten da leku batean, bestean. Horrela, ezagutza gero eta gehioki erabaki hobeak hartzen ditugu. Horrek beti laguntzen du. Informazio praktikoa benetazkoa eukitzea, gukarreran ere beti animatzen diegu horrelakoak egitea. Lehenengo mailan nago, baina ikaslea zera unibertsitatekoa eta garantia horrekin, joan zaitezke edozein erakundetara eta ondo hartuko zaituzte, ikusteko zer egiten du psikologa batek edo psikologo batek erakunde horretan. Gero eta informazio real gehiago eduki erabakiak hobeak hartuko dituzu. Zure motivazioaren inguruan, eta gero ere ikasketa eta lanbidearen inguruan. Arduratuta zaudete, ez? Zaurten inbehar dizu hautaketa, ez? Eta noiz? Hilabete hauetan edo? Bukaeran, ez? Maiatza aldera esan zen, behatu behar dezu ez duen burua, inguratzen gaitu gizartea, gure partegea, Eta gero beldurrik gabe, zein da aukeraketa ona esan dugu? Gure nahi eta gaitasunei erantzuten diena, eta beldurrik gabe hartzen danare, Ze beldurra zein da, ekibokatzea? Aldatuko dugu gero. Ez da hain grabea,
Grabeagoa da urteak ematea lanbide batean ez zaiguna gustatzen eta esan dugu zenbat ordu astean, pilo bat. Eta orduan, hori ez da erabaki ona, baina gure gizarteak aukerak ematen ditu, aldatzeko. Ez dugu esan, DBH bukatu edo ez, beste maitza bazan, DBH amaitzen ez zutenek, aukera gutxiago zeukatela, ja lanean, formakuntza jasotzeko, ikasten jarraitzeko. Eta beraz, lanez aldatu, lana hobetzeko aukerak ere gutxiago ziren. Ikasteak berez, ematen dizkigu gauza asko. Venga, hitzaldiaren kalitatea hobetzeko, galdera onak, venga, edo txarrak, baino galderak, venga. Bestelako galderak. Bai, valorazioa eskatusko zaizue gero, esan diate esango dutela, baina juna horretik jasozazue hori valoratzeko, bale? Gero hobetzeko. Loitzune, ja ikasi den zure izena. Loizune, ez loitzune, loizune, bale. Batxilerian, joan diguzkagoen nuke latina letra puras. Bai, letra puruak? Matematika niño. Gero hori igual atrasko de gutxi zer gomendatzen dizudan zuri? Edo letra puruak, edo matematikaren bidetik zer izango litzateke, zientifikoa, edo? Baina erantzunak zure barruan daude, nik zer esango dizuzuk, jakin behar duzu, klaro, nik alderak egin ditzazket, bai? Baina erantzunak zuk bakarrik, porque zuk naiztan zalantzak eukin, ja badakizu zerren artean zalantza naizean. Esan diazu ja, latina edo matematikak, besteak ez dauzkazu ja gure. Osak, egia zerbait gehiago badakizu nik baino, erantzuna emateko ikustezu, bai? Danak arriskua dakar, edo zen erabaki, bai? Haubitan izan duten gauzatako matematikakin edutela... Harremanik? Harreman asko edutiko. Anaio, goberez latinak ez bai. Inan, gero igual, karrera batako bereziki eduten haber matematika. Gehi oskatzen dira igual, latina baina matematika. Eta hor daukazu zalantza. Claro, porque aukera bat egiten dugunean, beste aukera batzuk baztertzen ditugu. Baina behin ere ez betiko, ere. Ez? Behin ere ez betiko. Aukerak eta bat egiten dugu gaur, eta seguraski gauza batzuk bazterrean utzi behar ditugu. Bide hori hartu dugulako. Baina, lero esan duguna, Holanda eta Italiarekin, ez? Zeinek ez dizu esaten, aukerak eta hori berriro egiteko aukera ez duzunik eukiko. Eukiko dezu? Motibatuta bali mazaude, ez dakizte lanbide egiteko, lanbide hori izateko eskatzen dizutena, egingo dezu. Ez? Motibatuta bali mazaude. Bai. Bai. Uste nuen galdera. Bale. Eta erantzun dizut, bai, horrean esan dizazuket, porque ni gaina ez dut ondo kontrolatzen ze ikasi behar da, nire arabak oraindik oso urte gutxi ditu, orduan, ez dakit, ze ikasi behar ze karrerarako ez naiz trebea hortan, ez naiz hausartzen gaiarekin, ez? Baina, bai, erantzuna da berriro hori ba, motibatzen zaituenari jarraitu, eta ekibokatzen batzea bultatuko zea. Eta igual galduko dezu urte bete edo bi, bueno, galtzea erabiltzen badegu aditz bezala, ze beste gauza batzuk ikasiko dituzu. Bai? Eta lortuko dituzu. Hori Tamarak seguro lagunduko dizula gehiago, zehatzago, teknikoago, Venga, bestelak hori, balin badago, a ber. Zein behar da? Bai, letra puruak eta zientzia puruak usatzen zaizkizu. Zer suerte, ez? Zer egin? Loizuneri bezala, eske norberak badakin zer egin behar du. Batzutan ez dira ausartzen hortan, baina probatuko dezu bat, ze biak ezin dira, ez? Biak batera ezin dira.
zaila. Orduan zer egingo duzu irati, bat probatuko duzu. Eta konturatuko zea benetan, zure espektatibekin bat egiten duen ala ez, bai? Eta faiatzen badezu, bestera joan beharko duzu. Edo ez, bai? Baina aukeraketak egitea, eske beti jartzen gaitu urduri, esaten duguna, porque bazter batean uste ditu beste aukerak, bai? Baina eske horrela izan behar du. Orduan, batzutan ere balio du, pixkat aztertzeak. Psikologok askotan erabiltzen dugu, bueno, ez da psikologo izan beharretarako, baina, zer egingo dut, hau edo hau. Hau egiten badet, zerrenda bat egin. Hau egiten badet, hau aukeratzen badet, zientzia puruak, lanbide hau eduki dezake, ez dakit noa joango, ez dakit zer lagundi joa, ez dakit zer zure motivazio edo arrazoiak zerrendatu. Eta beste aukerarekin berdin zerrendatu. Baina, karo, gero arrazoiek ez dute pixu berdina eukitzen. Orduan, pixua eman behar dizu ere, arrazoi bakoitzari, batetik 10, eta gero batu. Hori modu bat izan daiteke aukerak aztertzeko. Bai? Hori egiten da, Baina berriro esaten dizuet, galderak zuenak diren bezala, erantzunak zuen barruan daude, orduan bilatu behar dira, porque motivazioaren oso gai esaten den pertsonala da, bai? Oso barrukoa, bai? Venga, besteri badago, galdetzeko, ez? Bueno, ideia hori, bale? Bidai bat da, bai bizitza eta batez ere ikasketak, Egin dugu horrekin, bale?